Bueno, hasiera batean egiten genuena zen beste herri askotan egiten den bezala, karnabala berez ez dagoen herri batzuetan bezala, ba Euskal Herriko karnabalak egitea adibidez lantzekoak edo bueno, hartu eta hemen ona ekarri, ola bere horretan ona ekarri. Horren ondoren konturatu ginen horrek ez zuela guretzat logika hundirik eta pentsatu genuen gogeta txiki bat egitea eta gurea sortzea. Eta ba hori hola hasi zen pizkate historia guztia. Gogeta hori egin ahal izateko ingenuena da zen ba pizkat guretzat referente izan diren ikerlari, antropologo eta barren iritzi eta karnabalen inguruan dauden aratuzten inguruan dauden iritzi eta gogoetak hartu eta gurea sortu. Gurea sortu. Orduan izan zen sorkuntza ez da ez errekuperaketa, ez ezer zen sorkuntza zer ariketa bat egitea. Zerotik abiatuz gutxi gorabehera zerbait berri bat proposatzea, hori zen gure asmoa. Abantoko udalerrian sortutako egitasmo bat izan da, proiektu bat izan da, bai Abantoko osatzen dituzte herri edo auzo diferenteek, baina batez ere bietan zentratu du gure aktibitatea edo, eta izan da Gaiar talde batetik, Gaiartako dantza taldea izan da, eta Sanfuentes bestea. Eta nork sortu den, ba, Meatzaldeko Arrigorria dantza taldea eta Gaiartan dagoen dantza taldea. Ba, eta dantza taldean bertan gauden kideok edo, ba, abiatu genuen gogeta hori eta bo, ekimen hau martxan ezarri. Normalean egiten da, karnabaletako edo aratuztetako astearte hori erreferentzia bezala hartu eta aurreko larun bat eta ondoko larun batean. Aurreko larun batean normalean izaten da Gaiartan eta ondokoan Sanfuentesa. Hemen ez zegoen edo ez dago aratuzteak ospatzen zireneko dokumentu idatzirik ez ahozko testigantzarik ere. Ez dago lekukotasunik. Orduan gukin duguna da hartu. Izan ziteken hori antolatu eta proposatzea. Eta horrek esan nahi du alde batetik bai Europako edo Euskal Herriko inauterietako edo aratuztetako ezaugarriak hartu, horiek ikusi gutxi erabera zeintzuk diren ezaugarri edo bai, ezaugarri oroko horiek, bai eta, ez bakarrik horiek, bai eta ondoko beste aratuzte batzuk, adibidez Kantabrian, hemendik ordu betera badugu Labijanera ditzen den aratuzte oso, karnabal oso ezagun bat, eta gutxo erabera Euskal Herrian egiten diren edo Europan hori Kantauri itsasoko egi hortan, Kantabria, Asturias eta Galizian errepikatzen diren ezaugarri batzuk hartu, bai eta Pirinotara ematen diren beste batzuk, ezaugarri batzuk hartu eta gure egitea. Horrekin, zera, zutabe nagusi batzuk eraiki eta proposamen bat egitea. Eta gero, bigarren ezaugarri edo irizpide garrantzitsu bat izan da, eta meatzaritza. Meatzaldean bizita edo meatzaldean garatuta gure ekimen eta aktibitate guztiak, eta meatzaldeko jende eta talde bat izan da, egin genuena zen, aratuztea ere, hemen egon diren historio, gizarte, historia bera, kultura, bizitze ulertzeko modu hori aratuzteratara ekartzea. Izan jantzietan, izan gero pertsonaiak oinarritzen diren sinismen eta uste horietan hori guztia islatzea.
oso importantea iruditzen zitzaigun hori guztia islatzea aratuztetan. Orduan egiten duguna da, batez ere bi edo hiru ekimin nagusi. Goizan egiten duguna da kale eskea, herriko kale etxe baserrietatik eskatzen joatea, janari, edari eta horren truk egiten duguna da musika jo eta dantza egin. Eta gero bazkari bat egoten da eguerdian, eta gero arratsaldean egiten duguna da pertsonai guztiekin kale jira, desfile modukoa. Batez ere guk referentzia moduan hartu ditugunak izan dira Bizkaiko dantzak, batez ere. Bizan dantzari dantzatik hartutako banangoa, binangoa, gero ere saragi dantza, inauterietan dantza egiten da. Ez bakarrik adibidez goizuetan, azken urteotan nahiko ezagun egin da, baina markinan ere adibidez Bizkaian egin izan da. Eta guk aspaldian dantzatu dugun dantza bat izan da, orduan batez ere Bizkaiko dantza horiek. Eta gero nola ez, Euskal Herriko dantza eta herrialde guztiak ukitzen dituen dantzatalde bat izan da, ba beste herrialde batzuetako dantza batzuk, adibidez dantza jauzi batzuk, Ipar Euskal Herrian egiten diren bezala, edo ez dakit nipa, lantzeko inauterietako zortziko hori, adibidez, besteak beste. Hori bai, dantza herrikoiak edo mundu guztira, zabal diezazkiogun zera dantza batzuk. Piskat induguna, apur bat induguna da, pertsonaiek sortu mehatzetan eta ez bakarri mehatzetan. Euskal Herrian eta Europan orokorrean dauden irizpide eta mito batzuetan oinarrituta. Izan daiteke adibidez nagusi bat zera bizkarbaltzan ditzen duguna, egiten duena da du aker buru moduko bat, eta gero sisare edo ar baten gorputz edo forma, ondia da. Eta horrek pixkate apur bat errepresentatzen irudikatzen duena da, lehengo mehatzetako izurriteen eta gaixotasunen zera, irudia edo hartzen du. Adibidez, kolera egoten zen mehatzetan eta horren inguruan beste gaizotasun eta beldur batzuk, eta hori guztia egiten duena da, pertsonai horrek egiten duena da irudikatu hori guztia. Gero beste pertsonaietako bat da, adibidez, hartza eta hartza zaina. Hori Europa guztian zehar, Europa guztietako osoko zera pertsonai bat da. Eta ez bakarrik Euskal Herrian, asko jende asko lotu izan du Nafarroa edo Ipar Euskal Herrira, baina ez da bakarrik ala. Begiratzen baldin badu guretzat oso folklore mailan adibidez erreferenteetako bat den Kantabria bera edo Asturias bera, Kantabrian hemendik ordubetera Silosen, Labijaneran, pertsonai nagusietako bat da hartza bera. Eta ez dago diferentziarik Euskal Herrian edo Europako beste herrialde batzuetan ikusten den hartz hori. Hori ere gaizkia edo txarraren edo neguaren talde horren pertsonaietan sartzen da.
Horrekin batera adibidez, beldarroia ere, holako irudikatzen du ere arra. Arra adibidez, Juan Antonio Urbeltz batek deskribatzen du jatearen asezintasunaren irudi bezala. Jan, pusteko, loditzeko, gero, tximeleta edo ez dakiz zer bihurtzeko, ez? Eta dana jaten duen edo asezintasunaren irudi bezala. Hori ere txarra edo gaizkia edo salbain neguaren talde hortan sartzen dena. Bi talde egin ditugu, ez? Pizkat hola banatzen banatu dugu pertsonei guztiak. Negua, txarra, gaizkia, beltzak, azken baten, Zuberako maskaretan egiten dena, beltzak eta gorriak, ez? Eta gero bestalde batetik ongia edo ona irudikatzen duten beste pertsonei batzuk. Eta horietan sartzen dira ez orginak. Mundu osoan zehar orain zabaldu da orgina pertsonai mitologiko mitologiaren barruan kokatzen alba dira. Txar bezala edo gaizkiaren irudi bezala, eta ez da hala. Da, bizitza sortzea, ez? Orgina da sortzen lehengo amandreak edo komadronak ziren. Azken baten, sorgina sortzen laguntzen, ez? Aurra sortzen laguntzen zuten emazte horiek, ez? Emakume horiek. Orduan kokatu eman nahi izan diegu zeokien leku hori, eta zen ongia eta bizitza argia udaren parte horretan, ez? Horrekin batera adibidez ere zer gehiago? Artza zaina, artza menderatzen edo salbaitasun hori arrazionalizatzen laguntzen duen, ez? Baretzen laguntzen duen pertsonai hori, ez? Bikote nahiko dikotomikoa da. Eta oso ondo irudikatzen duena bi talde horiek, artzaina eta artza adibidez, salbaia, natura eta irrazionaltasun hori eta beste alde batetik beltzak, ez? Eta bestetik gorriak edo gorria izan da, ez? Hola irudikatute Thierry Truffaut batek edo Claude Hiruretagoiena batek, Xabier Itzaina batek irudikatzen dute gorria eta beltza ona eta gaizkia zera ongia eta gaizkiaren edo natura eta zibilizazioaren arteko leia hori, ez? Beltza gorria arrazionaltasuna, ez? Leia bi mundu horiek. Eta hori adibidez filologo edo linguista askok holan irudikatu izan dute adibidez, ez? Urtea euskaran beran, ez? Urtea bi urtarotan banatzen dela esaten dute, ez? Negua eta uda. Gero udaberria eta udazkena dira udaren aurreko eta azkeneko zera horiek, ez? Eta dira azken batean negua, beltza dena, uda, gorria dena, ona, argia, argitasuna, bizia, ez? Pizkat. Eta hori ere irudikatu nahi izan dugu bi talde horietan. Eta gero horrekin batera ere mozorrak ere, goizetan agertzen diren mozorrak, kalezken agertzen diren mozorro horiek ere agertzen dira. Eta azken bat, artauntxoa ere, hori da abur bat mitologiako basajaunaren antzeko zerbait, ez, naturaren, animalien, zaindari, landa giroko eta nekazaritza, mehatzaritzaz aparte landa giroko eskualde bat izan da hau, eta nekazaritzak eta abeltzaintzak bere garrantzia izan dute. Orduan, hori ere irudikatzen da pixkat horren zaindari bezala edo